Iritsi gara A mailara 2007 eta 2008 urteetan jaiotako ikasleen artean, bai? Eta bertso atalari hasiera emango diogu, sari banaketari, bai? Bertsotan, aipamen bereziak, Aratz Bikuña, Euskal Pilota! Aratz. Aratz frontoian egongo da, ez da? Ez dago hemen behintzat, ez. Beno, ba, emango diogu, helaraziko diogu saria, bai? Eta bigarren aipamen saria, Lur Musika, Euskal Herria. Ba, Lur Musika ere badirudi ez dagoela Euskal Herrian, Auskalo, non dabilen oporretan? Bata frontoian eta bestia oporretan, eh? Baina, bueno, helaraziko dizkiogu. Bigarren saria bertso atalean, Maddi Garate, Hondamendiari entzungor. Ah, hemen bai, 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 bai. Ondo, Maddi. Eta abestuko al digozu zuk, Hondamendiari entzungorrez, ai, zuk ere niri entzungor egin didazu, eh? Eta lehenengo saria bertso atalean, Kimetz Furundarena, belaunaldien arteko talkak, txalo zaparrada. Kimetz, zuk bai, ez? Abestuko al diguzu? Ez, ez, eta erotuta ere. Txalo bero bat, Kimetz. Beno, beno, ba, olerkiarekin hasiko gara olerkian aipamen sariak Leire Sarasola, Ubel urdindu zeiarra. Guau. Leire, animatuko al zara? Bai, Leire, bai, oso ondo, oso ondo. Poesia zatitxo bat irakurriko diguzu orduan? Ahotsa atera, eh? Bazpare mikrofonora hurbiltzen zeate, eh? Nik ez dakit nola honek jarriko dizut, bira, honea. Eh? A ber. Desberdinatu zenituen zuriak zuritutenak. Bultzadatzat hartu zenituen Ernan lotzeko zure munduan. Betiereko agurtzak gero arte batez zainduko nituen. Beltzez tindatu zenituen zuriak zuritutenak. Soldaduzkortasunez egin zenioten tinta gorriz idatziriko egunerokoa. Ez zenuen gorrian pasioa ikusi. Uko, hasteko aurrera zen paper zuriari. Buruhaustea besterik ez baitzen zure leku. Beltzez tindatu zenituen zuriak zuritutenak. Niretzat sinonimoak zirenak antonimoak ziren zuretzat. Ez zenuen melodia tristenetan sinesten. Nahigabea zen zuretzat, niretzat ordea esperantza. Zuk labirintoetan galtzeko aukera ikusten zenuenean, nik aurkitzeko gogoz bilaketan nengoen. Bilatu zaitut gaur ilunenetan, aurkitu nahi izan zaitut zuk uzten ez zenidanetan. Aurkitu zaitut azkenean. Josi ditut ehunak, ziltzadak saihestu. Ziur nago eguna ez dela betierekoa. Gure trago genuen egunerokoa pasioa. Paper zuria hasi, besterik ez. Eta melodia tristek dakarten itxaropenez, bilatu zaitut gau ilunez. Aurkitu zaitut azkenean. Zeu zara, nire nahia geldiarazten dituen mamua, mehatxu. Maiz, nire gogoaren kontra joatera behartu izan nau. Begiak estaltzea leku zenean. Zeu zara, izarrik gabeko gauetan agertzen zarena, ametsik gozoenak garatzen zenituen. Inoiz, aurpegiratu nahiko ez duzu ezin baitzen, zenidake nik zuk ere kritikatuko. Eta zeunden mozu beharrean nengoen orbitatuko. Zure presentzia ordea handiegia. Luke hura ere ez zen erreala, zuk zenuen. Ubeldio zinen nire azalean. Ubel urdindu zeiarra. Beldur. Ze nibela daukagun hemen, eh? Ederki ba. Eta bigarren aipamen saria, Leire Eira eta heriotzaren osteko askatasuna. Zu animatuko zara? Bai. Beno, ba, olerkiarekin jarraituz, bigarren saria gizartetik ihes, Garazi Zubeldia. Txalo. Zoriona, Garazi, zozer animatuko zara? Ez da ere nahi. Bueno, argazkitxoa eta saria. Eta olerkia lehenengo saria Ainhoa Aseguinolaza, Badira kaleak. Txalo. Ainhoa, Bai. Ez ez duzu ekarri. Ai. Goaz, amaitzen ari gara ja, A mailako prosari ekingo diogu, bai, sari banaketari 2007 eta 2008an eskualdean jaiotako ikasleak dira, bai, eta aipamen sariekin hasiko gara. Julen Sarasola, Ispilu gabeko herria. Txalo bero bat, Julen. Ez dago. Julen ispiluaren bila joango zen. Beti berdin, Malen Artza. Beti berdin, da gure beti berdin. Hementxe, Malen ez zaigu azaldu, baina bueno, helaraziko diogu saria. Eta nire argazki bilduma, Aiala Zubiarrain. Aiala ere, hementxe. Aiala, zorionak. Nire argazki bilduma, baduzu bildumarako beste argazki bat, saria jaso zenuenekoa, eh? Ederki, txalo zaparrada. Eta A mailan hirugarren saria, bizitza eta heriotza. Leire Iraeta. Hemen ere doble. Leire, kontatuko al diguzu bizitzaz eta heriotzaz, hau ere ez duzu ekarri. Ai! Bigarren saria, Paul Beiter, treneko gizona. Aupa, Paul, txalo bero bat. Paul, nor da ba treneko gizona? Puf. Historia luzea. Historia luzea da. Irakurri egin beharko dugu, ezta? Ah, hori da, irakurri egin beharko dugu. Txalo bero bat. Bueno, eta prosan, lehenengo saria, Maddi Mendizabal, urte berri on, txalo bero bat! Maddi, zuk irakurriko al duzu, ez? Baina, bueno, urte berri on esango dugu, ez da deno batera, ez da? Bai? Matxa jango ditugu deno batera? Venga, pain, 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 bat, bi eta hiru, urte berri on! Txalo bero bat! Eskerrik asko, Leire.